Jo, ez dakit, ze gaur begun guztireka nahi kalera. Eta ez dakit seguraldingo dauen. Bonifazia denboraldea Durangaldera iritsiko da aste horretan. Jo, hori bebadeko ala. Antizikloi eta izobarak Andonia Izpuru guaiarena egiteko esaten dituen hitzak direla uste duzu? Kalera konfiantza oso ateratzeko beldurrez bizizara? Kontratatu Euskaltel Wifimet etxean. Gaur antizikloi. Giro egunkorra. Eguzkitxo. Baina goizien fresko. Artzalin bero. Azken orduko! Aizialatua! Mendiagola sartzen da. Enbata sartu da. Eurize dato. 10 gradu bera. Kristo naizetik. Kriston hotza. Aldaketa! Gaumeta bat! Aldaketa! Ze magiko, ez da? Baina ikusezu tigren arrozko sofa horterari? Ba, eta alfombrak? Baina, bueno, meteorologikoana. Wifimet. Wifi zer? Wifimet. Kontratatu Euskaltel Wifimet etxean. 24 orduz, meteorologoak zurekin. Wifimet berria, doan lehen 24 orduak. Frogatu esperientzia.